Zelan? Zelan. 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 Ondo. Oye, Gordi, ¿sabes algo de Eider? Hace un montón que no le veo. Jo, el otro día estuve mirando su Facebook, debe estar súper bien. Sale con el novio, en plan en Ibiza y así de vacaciones, y luego con las amigas me han dado la cuadrilla de fiesta. Súper bien, está súper bien. Joder, hace un montón que no le veo. Ya, a ver si le vemos. Qué bien. Mozorroa janzten dugu gorputz biluzian, kareta aurpegi garbian, dena zoriontasuna erakusteko, munduari zoriontzu garela esateko. Horrela baina ametsa amesgaizto bihurtzen da, bizitzako jomuga kartzelero. Zoriontasuna antzesteak ez gaituelako zoriontzu egiten, presio horrek zapaldu egiten gaituelako, gogor, sakon, barruraino. Behar bilakatu dugun nahi horrek preso egiten gaituelako. Jendearen preso, irudiaren preso, eta gure preso. Gu, bere preso. Zelan? Zelan. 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 Zelan nago? Zergatik nago horrela? Zelan ikusten naute besteek? Zer entzun nahi dute besteek? Zelan nago? Agian dena da sinplea, erresa. Agian isiltasuna baino entzun beharra ez dago, errespetatzen jakin, norbera entzuteko, zaratatik aldendu eta barreneko melodiaz blaitzeko. Isiltasun horretan onarpen bat dagoelako, emozioena, sentsazio eta pentsamenduena, arimarena. Eta horrela, bakarrik horrela, zoriontasuna ez da antzerkia izango, eta beharrak ez du nahia giltzapetuko, ez da mozorroek gorputza. Agian, mundu hobea eraikitzeko lehen pausua, pausurik ez ematea da. Gelditzea, geratzea, espazioan eta denboran eta egoera horretan gu geu onartzea.